Gaurko elkarrizketan, hasieran aipatu den bezala, Xabier Unanua eta Amaia Espinosa ditugu gurekin, gaur ez taldekoak dira eta diska berria atera dutenez aurkeztera etorri dira. Ongi etorriak. Kaixo. Zer moduz? Ongi. Bueno, orain aurkezpenak egiten ez, Durangoko azokan egon zineten ere. Hori da. Eta zer moduz? Bueno, harrera polita baita ere Durangoko azokan, eta gure bigarren lan hau aurkezten, gor disketxearen eskutik edo beraiek eraman gintuzte Durangora, eta bueno, oso pozik, hango harrerarekin. Zer aurkituko du entzuleak diska berri honetan? Beno, diska honetan aurkituko ditu 9 abesti, gutxo gora bera introdukzio batekin eta bukaera instrumental batekin, eta barruan 9 abesti berri eta bat urte hauetan errekuperatua, eta horixe, 21 minututako diska bat. Durangon adibidez eta orain arte zenolako erantzuna izaten ari du? Pozik zaudete? Bai, orokorrean bai, ez? Bai, igual egoera zein den ikusita, hori ateri berri dugula, ez dugula igual kontzerturik emateko astirik izan, eta horrela, bai, emaitza eta erantzunarekin pozik. Gertatu zeguna, igual hautseneara ez ginela iritsi, beti presaka eta horrekan ibiltzen garelako, eta kontzertu bat prestatzeko aukera ezin izan genuen izan, baina horrekin duta gainontzekoa positzen. Denbora luze duzue oraindik kontzertu gehiago emateko, ez? Bai, espero dugu. Eta gero gaien aldetik adibidez zenolako letrak dira edo... Pues, bueno, erran bezala, kantetatik 2 errekuperatutak dira, eta horietako bat euskararen inguruan hitz egiten du, eta bertziak emakumearen ahotsa indartzen du, eta gai hori ere bai hainbat bertze kantetan ere ikusten da, da harrikapen moduan, eta gero, orokorrean badago baten bat ere bai nahiko poetikoa dena, ez duena gai zehatzik edo lantzen, baina hori da txigora bera. Bideoklip bat ere egin duzue, ez, Korapilloan, hor daukagu gainera eta YouTubeen dago, ze ikus daiteke hor? Bueno, ze ikus daiteke, hartu genuen diskako 3. abestia, igual gustokoa geneukana, momentu horretan. Eta esan genuen, honekin bideoklipa egingo dugu. Gainera zu errealizatuta, ez? Bai, horixe. Dena hor de etxean egin da. Taldea garatu genuen gidoia, gidoiak eta ni hartu genuen pare bat arratsalde eta egin genuen pixka bat zer nahi genuen abesti honekin komunikatu. Eta hortik aurrera, 2 asteetako gauzan montatu genuen dena. La verdad que bastante express izan zen dena. Eta horixe, lagun batzuekin kontaktatu, Mikel Lareki eta Beharredondo laguntzarekin grabatu genuen bideoa, baita ere izan genuen Edurne Ibaniezen laguntza jantzietan, oso jantzi politak utzi zizkigun, makillajean Arantxa Hotelekin, eta beste lagun batzuk ere engainatu genitun, engainatu beti, hori, bideoklipa gauzatzeko. Eta zenolako esperientzia izan da? Zuretzat adibidez teknikoki edo eta zure aldetik ere? Gure aldetik nik uste dut baini eta bertze taldekidek ez genuela inoiz horrelako esperientzia bat eduki ez, eta orduan izan zen potentea ez, gogorra egun guztia ginelako grabaketan, eta azkenean nekatzen du binon esperientzia, opari bat izan zen, oparia. Horretan parte hartu ahal izatea ez, kamara zure parez, aurpegiaren parean eukitzea, eta esatea ez berriz ez, horrela ez, eta zaila, baina polita. Konfidantza zegoen ez? Bai. Eta beharrezkoa ere bai.
Eta gero, bueno, teknikoki, geunokan errekurtsoekin eta pixka bat gehiago, nik uste dut landutako bideoklipa ona dela edo potentia dela, iruditzen zaigu, eta horrekin hasi nahi genuen. Berriz bueltatu, irudi eta musika kalitate onarekin, ez? Argi zenuten ideia eta horrela? Bai, hori da. Amaiak landutako hitzekin eta horren inguruan pixka bat eztabaidatzen atera genuen horrelako istorio arraro bat. Ez mai inguru batean sortzen diren horrelako korapiloak eta tentsioak, kezkak eta horrelakoak, ez. Eta diskarekin jarraituz, kolaboraziorik daude? Saiatu genien, baina lehen esan bezala, denborarekin pixka nola joaten zaren ala azkar eta deitzen genuen igual norbaiti, baina ezin kuadratu agendak eta holako gauzak gertatzen dira, baina igual horrengo baterako saiatuko gara, bez. Ze polita dira kolaborazioa baita ere beste musikari batekin edo abeslari batuekin izandakoak, ez. Eta prestakuntza nolakoa izan da? Noiz hasi zineten hori proiektuarekin, diskarekin? Nire zoroitzen. Nik uste dut poliki... Eta horretik ipatu genuen, ez? Ustetuko litzaiko diskateitzea eta hori minon. Iristen da momentu bat esatezu fetxa jarri bat dugu, data bat, eta horretara iritsi, grabaketa egitera, bideoklipa, aurkezpena, beti Durangoko azoka, oraingo musika eta liburu ataletan izaten da ardatz edo muga bat bezala, ez, ara iristen garen gure diska edo proiektu berriarekin ara, ez, eta hori da izan genuena, atzeraka joaten zara eta uda honetan grabatu behar dugu, eta hortik aurrera, ateratzen dena. Nun grabatu zenuten? Instrumentoak estudioskan, eta hori izan zen uste dut uda aldera, uda bukaera aldera, eta gero ahotsa Elkar estudiotan, eta esperientzia ere oso polita. Ahotsak landu genituen, desiente, eta gero Elkar estudiotara joango ginen grabatzera, Victor Sánchezen estudiora baita ere. Berak gidari bezala, edo produktore bezala, bai ahotsen nahasketetan eta musika osoan azkenengo ukituak ematen baita ere. Nolakoa da prozesu hori? Letrak da lehendabizikoa, egiten den lehendabizikoa, gero musika edo aldrebes edo nola antolatzen zarete? Pues nire kasuan, lehenengo musika eta gero hitzak. Baina ni ere iritsi nintzenerako, edo taldean sartu nintzenerako, bazituzten hainbat kanta garatuak, orduan hortik hasi nintzen, ez? Eta oraindik ez dut frogatu zer den lehenengo letra idaztea eta gero hori musikatzea. Eta uste dut ere hori interesgarria izan daitekeela, baina orain arte, ez? Orain arte horrela funtzionatzen dugu, aurretikan ere beti musikatik hasi gara. Talde bakoitza dauka bere metodoa, baina gure kasuan musikarekin hasten gara, kasi abesti guztia lantzen dugu goiti bera, eta gero horren gainean, letra bat jartzen diogu, bakoitzaren zer ematen dion musika horrek, oinarrituta. Eta niretzako muga bat da, adibidez. Zen niri melodiak erresago ateratzen zaizkit hitzak, baina orduan beti sortzen du melodia eta gero enkajatzea hitzak hor zaila egiten zait. Horregatik frogatu beharko nuke noizbait hitza eta gero musika. Baina bi hori metodoak balio dute azkenean ateratzeko. Denak balio du, bai. Hau bigarren diska da eta zertan ezberdintzen da aurrekoarekin konparatuz? Esperientzia pixka gehiago daukagula, urteak pasa direla baita ere, bigarren lan honetara iristeko. Eta gauza gehiagotan fijatzen zara, teknikoki igual zerbait gehiago lantzen duzu, edo helmuga puntu batzu berria jartzen dituzu. Amaia sartu da abeslari berri bezala.
taldean, teklatuak baita ere sartu ditugu, pixka bat, gutxinaka sartzeko. Eta holako ezberdintasunak. Taldekide berria, orain dela urte bat ez, baina... Bai, berria. Zer moduz? Ni gustora nago, bai. Pues hori, dena berria denez, pixka galduta, hainbat gauzetan, ez? Eta hauek gidatzen naute, eta hau horrela hau bestea, baina, bueno, ni oso gustora nago. Zakitu hauek. Aguantatzen gaitu. Bai, eta ongi eramaten momentuz, así que ongi. Bai, bueno, eta kide berri bat beti azkenan ere ikartzen ditu ideia berriak ez, edo da pixka bat bi aldetatik Bai, noski. ikaskuntza prozesua edo ikasteko prozesua. Gero, beste 3 kide gehiago daude ez? Bai. Alberto... Alfredo, Julen eta Idoia. Alfredo gitarra jolea, hemen Iruñekoa, Idoia baita ere gitarra jolea, eta Julen bateri jolea. Amaia Beratarra eta nire Urtzundarra. Ongi. Eta besteak Iruñekoak esan duzu? Bai. Taldean hasi ginen, sorkuntza edo noiz hasi zen taldea, izan dezakegu Alfredo eta nik landu genitula lehenen biziko pausuak, gero xago sartu zirela Idoia eta Julenek. Eta gaur ezen lehenengo parte horretan egon zen baita ere abeslari, beste batzuk aipatuko genituzke, baina diskan parte hartu zutenak Jule abeslaria izan zen, eta hori izan zen gaur ezen lehenbiziko diska ateratzen janen. Eta, gero ja hortikan aurrera eman genituen kontzertuak eta hortik gertatu zitzaiguna, 2012tik hona zerrez egiteak praktikamente izan zen, Jule Alemaniara joan behar izan zuela. Taldea noiz sortu zen? Taldea sortu zen 2010ean, eta maketatxo bat atera, eta holako prozesu bat izan, eta gero diska bat atera genuen. Eta hortik aurrera, eman genituen kontzertuak, gaztetxeetan, edo aretoetan, edo pare bat hiru festivaletan. Eta gero, lehen esan dudanez, eten alditxo bat nahiko luzea, izan genuen Julek Alemaniara edo beste bide bat hartu zuelako ez. Eta zure kasuan nola sartu zinen? Da zure lehendabiziko esperientzia talde batean edo? Bai, talde batean bai. Sartu nintzen, nik ezagutzen nuen Julen, bateri jolea, eta errantzidan abeslari bila zebiltzatela, eta orduan, etorri egun batean frogatzera, eta presio hori gabe, lasai, eta bester moduz. Eta jo nintzen, eta gero ez dakit, denbora pasatu zen, eta azkenean Julen nire erran, zer egin duzu zuen artean, erabaki hartu duzu. Eta hori, eta azkenean onartu ninduten talde. Kastina egin genuen. Ez, oso ongi ikusten genuen bat dagoela hor, zera xarma puntu bat. Eta baita ere nik uste talde batean oso importantea dela elkar ulermena. Ikusten genuen hor nahiko afinitate ona geneukan. Ez ginen asko ezagutzen, baina hor daukazu intuizio hori. Eta uste dut. Baldintza bakarra zen atzerrira ez joatea. Eta oso posik, familia bat, gara. Eta hori da importanteena baita talde batean. Bai, azkenean ongi eramatea edozein lekutan. Ongi eta gaizki, eta tirabirak eta dena hor, saltxa. Emozionanteagoa ere, ez? Eta zein dira ikusteko kontzertuak, zein da zuen agenda diska aurkezteko? Puf! Oraindik ez dugu gaude zer gauzaren bat lotzen, 2018rako. Eta orain egiten ari ganera da, prestatzea zuzenekoa. Orduan ikuste dut ja 2018
hasiko garela ja kontzertuak ematen, baina oraindik zerbait itxita ez daukagu, hola kontatzeko. Así que, etortzen diren proposamen guztiak, eskuzabalik onartuko ditugu. Bai. Ederki. Baina iTunes eta Spotifyen adibidez entzungai daude abestiak, ez? Bai. Bai, plataforma digital pare horietan, eta, Bandcamp baita ere plataforma horretan dago diskoa bai salgai eta entzuteko nahi duenak hartzeko. Eta gero hor daukagu hori ere bideoklipa, YouTubeen, ez? YouTubeen, korapilloa, izenekoa. Eta diska formato fisikoan... Bai, hori baita ere badukagu, ale batzuk, Durangoko azokan batzuk saldu genituen, eta beste batzuk lagunen artean banatzeko, eta eskatu nahi dituena gurekin kontaktuan jartzeko, eta bidaliko diogu. Hori da. Primeran. Eskerrik asko. Zuei. Eta sorte handia. Vale, mi esker. Hurrengora arte. Venga, agur.